Apa gaztia, Josgen lauzue, eta bueno, ongi etorri beste behin ere gameplay iruzkindu batera. Ohain gontan atorkizue Minecrafteko gameplay batekin, eta game erauntziko servidorko munduan nago. Aber, asmatzaten, hori dek, listo. Hau dek nire etxia, eta bueno, gameplay hau dek egin bat, bideo honetan erakutsi nahi zet, nire etxia, pixkat, zerbitzari ja ere bai pixkat, baina gehiegi ez, iruitze zait, ja hori, deploy bideoakin eta bueno, patxi egin dituen bideoakin da zerbitzari ja ondo ikusta gazuela, así que, bueno, hauxe da nire etxia, dazka, bueno, erakutsingo izkizuet, mekau, baina baten bat izan dek etxian, hostia. Bueno, hemen goran hortu txiki bat o zoro txiki bat zakat. Kontxak enden diat, oso listo nahi. Bir plantatzea hemen. Bir plantatzea hemen, listu daizire, arrazeiak hemen. Hortxe. Vale, bir plantatuta. Aurre fuera. Vale, esperarla gehiagi sortzia, ordenari azte munduko zer, baina, bueno. Eta hori, baten bat sartuek eta tia irikita utziziak. A ber, asmatze den geizten, Fuera. Hor, hemen txeka dene entzanta egiteko maia. Hostia, da euskeraz nolaek? Junke, euskeraz txekia nolaek. Bueno, hemen arreglatzeko, arma izenak aldatzeko, hainbat gauzetako alieken maia. Hemen txekik zoze gehiago jarri horrekat, txekiat. Hemen kutsak, hori da, harri eta arrokaz eskator, izek harri eta arrokaz beti ipurdiko zula baino. Blokiak, bain bat bloke, restonate ikatza. Hemen, ordenatu nahi ez diaten gauzak, ez? Ikustez, bestelakoa zeo jarrita hori, bestelako gauzak, ez? Ezurrak, gezillak, hemen zitxaben usteat, hori, gezillak horretzi bizki hau, nik bakarrekin nik bazekat. Baixe, esazekat mugagabia. Bolbora berakoek, honetzako, ogila honeako, a ber, haure honea, egurra preparatuta zekatu bain inai dizkiaten aldaketa batzuk. Hemen janaria. Hemen, hori, nederra juteko gordu dezkaten diamantezko zea, baina, laizte jantzita ebiligaten diamantezko traje izan, ez ikustezuen bezala, diamante puskal bazekatez. Bueno, jarraitingo ja, hemen beran. Oso ondo salto egiteatikan, porkulartzea, bai balik. Nere baratza, hori patatakin. Hemen azuker kainabera bazekat. Afuera, dame garbituko ju. Tiri, zen, vale. Patatak, hemen. Patata pozo induak, tia, horrenengo aldiak, baina arte entzate sekulatok hau. Bueno, gaur ez, esan Minecraft ontan bakarrikan. Aurreko danetxekiat bazitxon baita ere, baina nahi etxeak tokatu bintzat pozo indutako patatikan, barkatu. Eta, bueno, jarritu gara jartzen. Horai, vale, eta kainabera hartu jaso ingo ju, azukre kainaberak. Listo. Baita ere, eta gero hemen azpilan, hori ez, pozillo egiteko, hemen nether barrak, bueno, garatxo abizalak, ez? Hemen uran itxeka, baina kontu diat, baina, bueno, hemen goitikan hartzea zekat inungo arazi gabe, haurek garru itingo izki hau. Tirititi, vale. Eta jarri izki hau. Eta, bueno, hemen nik arten aurretik da igual aldaketa iten hasi ingo nahi, zekat egurra hauetze izangoz gelitu gaken hemen, nara gordeko jat, marroa, horiek. Proba ingo jo, ber. Epa, txikito. Ondo gelditzek ez? Ala, berkai, egurra hartzea da, osea que, bueno, vamos afuera. Yep. Laga, ziokela. Lag fiskazio zerri hori baina horri baldik. Venga, No, hori utzen gaiat, hori igualtziak.
Tirititi, tirititi. A ver, orai. Fuera. Horidek. Oidek FPS bajoia de repente. Nertzega datoz ordenadore potentia, esan berrazeka doitare. Una ordenadora bastante arrunta, este munduko ezer, baina, bueno. A ver. Memoria rana gehitu nahi ziot, baina, bueno, hori aurrako ingo ziot. Ez gauza prioritaria bat momentu onda mintzat. Ordenadori memoria rama jartzea bat mendikan. Epa, hueko bat uziat, bueno, baina ingoiat. Madeiru, titiri. Eta hemen baitare. Hau, fuera. Epa. Hora bai. Hemen bat utziat. Bueno, egurra gazotzea ontxe juna, porque pentsatu ya ezuala izango itxurozua nahiko aguantatzea baka zuenik hemen paetak eta jartzean ja izango la hostia jarri bali manituan egurra lortzen zuentzako, ez? Hori izango la hostia, baita ere. Ah, bueno, pack de textura, segat jarri eta baita ere, baina erakutsi zuet. A ver. Aukerak, benez, baliabide paketeak. Safex Pure BD Craft 128, bider 128, Minecraft bat puntu sortzirako. 128, bider 128 nahikoaz eskat, ze hortik gora jartze bali mazio, seguro nitxok, nire ordenariak ingo ziala, ai! Eta porkulo hartza gongo bola, ez? Así que nire utzeak, nahiko desente ikustek, eta definizio hori nahiko eritzeak. Hemen azpiko horretan diberdiat. Egia esan oso guztak itxo, game irauntziko danok, ze oso harrera ona izandik gure zerbitzariak, jende asko ziok, ez digu arazo eguki jendiakin, bueno, atzo guztiak batekin arazo txikin bat izan zuela, baina, bueno, soluzionatuek, alegia baneatu zaiok, gaizki intizkian gauzak, eta, bueno, hemen gauza gaizki tizkiken nahi, baneatu, eta beste gauza batea. Bari, arazoa ez digu gila arazo ostra bain, ondarra zekator diagona. Goiko dana berrire inberdiat. No me jodas. Basik azin, atomar por culo. Gana ganduko jat. Eta bero jarri behar da, horiro. Oso estilo eziak tetxu aldatzen utziko. Eta, ba, bueno. Ez. Bai, hori, bai. Inberazio gatu derri horrez. Eno jarri zepa. Horbai. Epa, ino jarri gaiz hor. Horbai. Jodei, txuku nabil, txikito. A ver, asmatzeken apuntatzen, Uri geldi una, lesei, hain kumotu behar. Etxega presikan horrek. No, pixkan lagak inieken azkar egiten saiatzen alimana, bueno. Pentsatzei gaurreko blokiak endu gabe xoker, eta horretik alkaren gainean jartzek, baina, bueno. Soluzio egitzea ez errez. A ver, hau nazingo gaituk. Mazen ebera. Ina honet, tetxo jarri. Pixkan agite gaitu, ez dela urez betetzen gongo zeia dana. Horiek. Vale. Nego hartuko jau. Jarriko jau. Tak, listo. Eta, bari, jarri tingoet. Hemen ure hongoek, hemen ez, ura, ez, ura. Ondo. Bete eras batuek. Joxetxo, ergebil. Vale. Hemen ez. Hor ure hongoek, hemen ez. Eta hemen. Hemen, bai, noski. Bena, torre honea. Fuera, bai. Gero jarriko ziat. Omarrak.
tomar por saco. Ara ingo jau, tipitapa, korrika. A ber, amanatzaiak bazakan, baita ere amuraziok. Bai, bai, eta... etxegat, vale. No joda, sí. ¿Serio? Aha. Venga, jende aspertingoek. Bueno, listo, ordunez, ustea ja urakin bukatu jola. Bai, horre berez urazitxo, baina, bueno. Nola... Vale, ez tio esplikazio. Bingo batxo, horre urazioak eta... Baina, igual dik horrek. Zia beka xola horrek. Eta, bueno, danoi animatzeiz bet gure zerbitzaria probatzea. Bueno, guri Euskaldun hona, ez? Geumera hotxeak sortu iken Euskal komunitatea, bueno, bultzatu bat gehiago emateko, ez? Nahiko ambiente hona zio, egia esan, nahiko laguntze gaitu galkarrei, da, txegit. Gero erakutsi gizu bentela jokoak ebasebek, batzuk gaindikan arazo bato beste ematei, baina, bueno. Orokorrian oso ondo zietana. Aste honetan sortu mundu berri bat, bueno, errekurtsoak eta errekurtsoa lortzeko mundua, bueno, aztia hemein berritu inberizateek, zer bestela, hori, imaginatzen zuen bezala, horren beste jendekin, mehatzeak eta bukatuko lituake, mehatzeak eta bukatu lituke, errekurtsoi gabe ez, minai gabe, eta hori estek plana ez dara. Eta duen horretik gan, hor, zozel liatu jat, baina, bueno. A ber, gero joko nau, oain gore joko nau ikustea zea berin dioten, hemen argila jarriko jau, argila, eta argila, hau, fuera, hor. Argila jarriko jau baita hemen. Vale. Bueno, txukuntxo, lurrara ingo jat, hondi gero ingo jat, a ber. Vale. Fuera. Eta zein di... bizak ondutziat. Vale, ingatenek... eski... Zarpak etzazkat, urrengu ezean nik, la hostia. Hanka sartzea baita... A ber... Ura... Eta... Ura. Listo, ezta? Bai. Baina ez tengo, ya beste bastante coñazo izangoan. Bueno, hain pixka geixo erakutsi, hain zerbitzari erakutsi gizuet. Zela izte entrenatzen gure. Bueno. Haudek... Mode... Vale, saldan atxiz. 1. Haudek Donosti. Hain frameak bastante jetxo ditu zego FPS-ak. Bueno. Ikustazuen bezala. Hau ditu partzelak, hau ditu jendiak irakitzen ditu genetxiak. Hemen etxe gehiago. Egia esan Donosti genitxezkan partzela gehienak zeituan salditu jaben. Eskursala, hemen partzela gehiago. Badu hiru ikusteizkiat libra zebekenak. Anoeta. Pixar bat. Erreala, meni fugola, mela pela esatekena, baina bueno. Haude, katedrala, Artzaia honeko katedrala. Lan pixkat hartu nian eta, baina, bueno, nahiko politiak dituek. Udaletxia, hau kontxa, igeldo. Bueno, hain jungo gaitu. Tepe ingo jau, Bilbora gutxi gizuet. Nik ez diat gehiagik ezautzen Bilbo, Ze... Bueno, ni Donostin ibiltzen hau gehien bat, Hau Bilbo nik enian lagundu barkatu, Alperxa mara, etzeka denbora ikan ezertako. Nik alinean nahi nian, da, bueno. Hemen partzela hauek salduta, etziga, nahiko kurioso, zeok. Eta, bueno, gero zeuek baita ere, nederrakoa, nederkurtsoak, Baiona, Donibane Garazi, Maule, osea, herripiloa sortizki hau, espera pixkanaga danak jendez betetzen jutia.
Eta, bueno, a ber, bain, a ber, jongo nauk, espawna jongo nauk. Eta, bueno, iepai, etxei, hola, xe. Espawna, hemen txabek errekurtsoa mundua, atzian nederra, eta hemen jokuak, bazen nahi jokuta. A ber, dazkaun jokuak. Reston mini jokuak, Mobarena, Quakecrafta, Bowspliff, Teneterra, no oso onaek. Hunger Games, oso ona bitare. Txiki xamara da zeskaun ez da baina bueno, oso ona. Eta Skywars leizte, Colorrun, oso ona bitare, eta parkurra. Eta bueno, pixka daudek, ez? Ez que, ez diat gehiagi, etxago nauk, kreatibo digertengo nauk, hori lehen da bizi. Eta, etxago nauk bain. Vale, listo. Bueno, bausek dana, ez? Ez diagit gehiago erakusteko epai, erlojo gendu fuera. Hauxe erakutsi nahi zuen, ez? Pixkat zein dan gure serbidoria, guena eta zuena, parte hartze bat noski. Eta, bueno, hoxe izango bandana. Geixo ezautu nahi zue bakizue, sartu. Eta probatu. Hemen txon gaitu zuen zai. Bueno, gaztiak, mila esker eta izanuntza. Aio!